baina giro honekin. Gero pasabarik guretzen animatuta, bai. Ja gutxi gelditzen dala, Segitu Olentzero txintzua da.
ditugu, eta gero bihar ekarriko ditugu bai. Vale, batzuk ekarri ditugu gutunek eta... Bai, oso ditugu, Batzuk arrekitzen baina gu bazpa... Baina ez dena gero bintzeitu eta gaudean irakurtzeitu. Hori, bai, txoin, bale? Zu botako jozu hor, eta nahi bali batzu eman musu bat horretzera jo, marina bingiri eta nahi bali badezute kontatu zuen. Bale. Era bezute, bai? Batzuak esan, gu danek idatio. Abestu, Hoxe. Zetila. Oso ondo. Osa que, lan asko indizu ez? Idazte. Eta jarrizu dena ondo. Astuak edeztan. Izena jarrik ez ondo. Galduta idiomentzan aurreko notxandio ingurun. Argazkik ikusi ditu. Baina horren deskantzuzeka. Lana dakatxoiet. Hori bidila hartutzen den, eta gero hola berretik, zerainetik, eta guen unean.
Bai, bitalde, ba. Bueno, marcha. Hola, estoy cascona civil, no informática, ¿eh? Hala, levante. Bonaparte. Sorpresa, Bueno, estamos bien. Ay, postera. Agian ikustea, leheno ez da, Eskua eman, eta horretuta. Ba, guainiko dugu berriro. Ikusi bat egitea. Baina, lehen eskatzen da ziren patxitxi, ba, guain patxitxik eman doik. Hoi lehen zen, bai. Eta eskulanak eta duztatuenako, zarkoa doza, Ogo dute. Gutza duztatuen. Baitzo, bero gozo dut dela. Thank you.